udalbatzaren ohiko osoko bilkurari eta lehendabiziko gaia gai zerrendan 2022ko abenduaren 20ko ohiko bilkurari dagokion akta irakurri eta egoki bada onartzea da. Honen inguruan alderdiren batek zerbait esateko aktaren inguruan, ontzat emango dugu akta. Bigarren puntua da ondorengo ebazpenen berri ematea, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak 2022ko 2751 zenbakitik 2974 zenbakira, biak barne, eta 2023ko lehen zenbakitik 133 zenbakira, biak barne, tokiko gobernu batzordearenak ere. Honen inguruan, hauen inguruan zerbait esateko. Hirugarren puntua proposamena da, aurreko ekitaldietako diru-sarrerei dagokien baja. Arratsaldeon. Onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra, aurretik antolaketa batzorde informatzailearen irizpenarekin. Udal diruzainak aldeko txostena eman du. Ogasun arloko zinegotzi ordezkariak antolaketako informazio batzordeari proposatu dio, udalbatzaren bilkurari aldeko irizpena eman diezaiola hurrengo erabakia hartzearen inguruan. Zuzenbide oinarria kontutan hartuta, proposatzen zaio udalbatzari lehena aurreko ekitaldietako diru-sarrerei dagokion baja onartzea, guztira 170.118,41 eurotako kopuruarekin. Konforme honen inguruan zerbait esateko, bozkatu egingo dugu beraz, aldeko bozkak, 15 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 6 abstentzio, beraz onartuta geratzen da. Laugarren puntua proposamena da, Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio orokorrari dohainik lagatzea 32 esnabide sektoreko lursail bat. Onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra, aurretik antolaketa batzorde informatzailearen diktaminarekin. Errenteriako udalak eta Eusko Jaurlaritzak esnabide 52 sektorean, 32 sektorean, babes sozialiko etxebizitzak sustatzeko sinatutako lankidetza hitzarmena aztertu da. Hitzarmen horren zehaztapenen artean erabaki zen udalak lursail bat lagako zuela. Kontratazio eta ondareko arduraduna txostena egin du eta idazkariak adostasuna eman dio. Kontu hartzaileak ere txostena egin du. Zuzenbide oinarria kontuan hartuta, kontratazio eta ondarea azpisaileko zinegotzi delegatuak egindako erabaki proposamena eta kontratazio eta ondarea azpisaileko arduradunak espedientean jasotako erabaki proposamenari emandako adostasuna ikusita, proposatzen zaio udalbatzarrari lehenengoa Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio orokorrari doan lagatzea espedientean aurreikusitako erregistro finka, udaljabetzakoa eta udalaren lurzoru ondarea osatzen duena. Esnabide 32 sektorean, babes sozialeko etxebizitzak sustatzeko bi alderdia sinatutako lankidetza hitzarmenean xedatutakoa betez. Bigarrena baja ematea finka horri udal ondasunen inventarioan eskualdaketa formalizatzean. Hirugarrena ahalmena ematea alkateari akordio gazatzeko beharrezkoak diren dokumentu guztiak sinatzeko. Hori da, akordatzen baldin batzeate urrian egin gendun hitzarmena Eusko Jaurlaritzarekin, eta orain ja besterik gabe da lur horien lagapena egitea, eta horre esnabideko garapenean beraz etxebizitza bloke bat, 27 etxebizitza konkretuki pribatuak lirateke, bestea babes ofizialekoa, eta hirugarren bloke hau udal lur sailean eraikiko litzatekena etxebizitza soziala. Eta printzipioz 4 urteko bigentzia dauka hitzarmenak eta beraz, espero dezagun, hurrengo agintaldian garapen hori ikusi ahal izatea. Honen inguruan ez dakit norbaitek zerbait esan nahi duen. Konforme bozkatu egingo dugu beraz, aldeko bozkak, aho batez onartzen da. Bosgarren puntua proposamena da, 2023ko soldata igoerari dagokiona. Onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra, aurretik antolaketa batzorde informatzailearen diktaminarekin. Urte bakoitzerako estatuko aurrekontu orokorren legeak ezartzen du urtero toki korporazioetako soldatek edo langile gastuek izan dezaketen igoeren muga. 2023ko ekitaldirako, abenduaren 23ko 31/2022 legea onartu da, 2023rako estatuko aurrekontu orokorrari buruzkoa. 2022ko abenduaren 20ko udalbatzak 2023ko udal aurrekontu orokorrari hasierako onespena eman zion. Aurrekontuko lehenengo kapituloan ordainsari igoerari aurre egiteko kredito nahikoa aurreikusi zen.
Araudi aplikagarria kontutan edukita, giza balioetako arduradunak txostena eman du, udal kontu hartzaileak ere fiskalizazio txostena eman du, giza balioetako delegatuak egindako erabaki proposamena eta giza balioetako arduradunak espedientean jasotako akordio proposamenari emandako adostasuna ikusita, udal batzarrari proposatzen zaio, lehenengoa 2023ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin, 2,5ko ordainsari igoera orokorra baimentzea, 2022ko abenduaren 31an indarrean dauden urteko ordainsari osoen aldean, errenteriak udalaren zerbitzura diharduten funtzionarioentzat eta lan kontratuko langileentzat. Halaber, onartzea 2022ko abenduaren 31an indarrean zeuden ordainsariekiko honako igoera hauek egitea bi kasuetan 2023ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. Alde batetik, KPI-aren bilakaerarekin lotutako igoera, 2022ko KPI-aren eta 2023ko iraileko KPI-aren aurreratuaren batura 6% baina handiagoa bada, 0,5ko ordainsari igoera gehigarria aplikatuko da gehienez. Gehikuntza hori aplikatzea onartuko da, Ministroen Kontseiluaren erabaki baten bidez, erabaki hori boen argitaratuko da. Eta bestalde, barne produktu gordinak 2023an izan duen bilakaerari lotutako gehikuntza nominala. Barne produktu gordinak nominalaren hazkundeak aurrekontuen lege hau egitearekin batera aurkeztutako kuadro makroekonomikoan gobernuak zenbat etxitako berdindu edo gaindituko balu 0,5ko ordainsari igoera osagarria aplikatuko da. Ondorio horietarako gehikuntza horren aplikazioa hartuko da Ministroen Kontseiluaren erabaki baten bidez eta boen argitaratuko da. Atal honetan adierazitako ordainsari igoerak 2023ko ekitaldirako udal aurrekontua behin betiko onartzera baldintzatuta egongo dira. Bigarrena, aurrekontua exekutatzeko arauan jasotako zinegotzien eta behin-behineko langileen ordainsari mailak 100% baimentzea udal langileen ordainsari mailekin bat etor daitezen. Hirugarrena, akordio honen berri ematea Herri Arte Eskola udal erakunde autonomoaren presidenteari dagokion erabakia har dezaten bere erakundean. Laugarrena, akordioak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Eskerrik asko Nagore, honen inguruan, alderdiren batek, iruzkinek alderarik, konforme, bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak, hau batez, onartzen da. 6. puntua, Altzate 16. arearen hiri antolamendurako plan bereziaren lehenengo aldaketa puntuala onartzen zuen 2022ko urriaren 25ko osoko bilkuraren erabakiaren aurka jarritako berraztertze errekurtsoa ez onartzea litzateke. Onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra aurretik lurralde batzorde informatzailearen diktamenarekin. Udalbatzar 2022ko urriaren 25ean egindako osoko bilkuran behin betiko onartu zuen Altzateko hiri antolamenduko plan bereziaren lehenengo aldaketa puntual partziala. Behin betiko onartua geratu zena. Berraztertzeko errekurtso bat jarri da behin betiko onartzeko erabaki honen aurka. Bertan, eskatzen da Altzate 16 areako plan bereziaren lehenengo aldaketaren behin betiko onespen egintza berrikustea eta ondoriorik gabe uztea, eta bestalde eremuaren antolamendua plan orokorra berrikusteko espedientearen barruan garatzea. Zuzenbide oinarria kontutan hartuta. Alde batetik, doktrina nagusiaren arabera, hirigintza planen izaera juridikoa erregelamenduzkoa da. Bestalde, auzitegi gorenak planen izaera araue maila azpimarratu du jurisprudentzia ia etengabean. Horrela, plangintza tresnen aurkaratze araubidea xedapen orokorretarako edo erregelamenduetarako ezarritakoa da, hori baita haien izaera juridikoa. Administrazio xedapen orokorren aurka ezin da beraz errekurtsorik jarri administrazio bidean. Era berean, administrazioarekiko auzi errekurtsoa onargarria da xedapen orokorrei dagokionez. Hirigintzako aholkulari juridikoak emandako txostena ikusita, hirigintzako delegatuaren proposamenari oniritzea eman dio hirigintzako aholkulari juridikoak eta beraz udalbatzarrari proposatzen zaio jarritako berraztertzeko errekurtsoa ez onartzea udalbatzak 2022ko urriaren 29ean hartutako erabakiaren aurka. Erabaki honen azalpen zatian jasotzen dira eta azalduak izan dira ez onartzearen arrazoi eta gogoetak. Eskerrik asko Nagore, honen inguruan, iruzkinek edo aipamenik, konforme, bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 15 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, 6 abstentzio.
Zazpigarren puntua laguntza eskaera da uraren irizikloaren eraginkortasuna hobetzeko proiektuak egiteko eta digurbe proiektuari buruzko elkarte bat eratzea onartzea, erakunde parte hartzaile gisa parte hartzeko. Puntu hau diktaminatu gabe etorri da urgentziaz txertatzeko proposamena egiten dugu eta beraz bozkatu behar dugu lehendabizi urgentziaz txertatzea eta ondoren aurrera egingo balu puntua bera. Bai? Orduan, orain bozkatuko genukena hori da, gaian edo gai ordenean txertatzea. Bai? Aldeko bozkak, aho batez onartzen da, eta beraz puntuari helduko diogu. Onartzeko eskumena duen organoa udalbatzarra. Pertearen helburua uraren zikloa modernizatzea da, hiri zikloaren eragikortasuna hobetzeko, ura banatzeko sistemen galerak murriztuz eta hondakin urak tratatzeko azpigiturak hobetuz. Azken batean, uraren kudeaketa eraginkorra eta iraunkorra izatea lortu nahi da. Udalak, Añarberekin eta gainerako kideekin batera, Donostia izan ezik, lan egin du deialdiaren xede den uraren zikloaren digitalizaziorako laguntzetan lekua izango luketen hainbat jarduketa zehazteko. Horrela, egindako proiektuari digurbe proiektua deitu zaio. 2023ko urtarrilaren 18an, Añarbe urak eseak bidalitako idazki bat erregistratu da udaletxean, bai eta udalerri elkarte bat eratzeko behar diren agiriak eta elkarte horretarako kide gisa aurkeztu behar diren agiriak. Hain zuzen ere eranskinak ere, Errenteriako udalak laguntza hori eska dezan. Zuzenbide oinarria kontuan hartuta. Autoantolaketarako ahal orokorra udalerriei aitortzen zaie indarreko legedian. Bestalde administrazio publikoa modernizatzeko eta berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia plana gauzatzeko premiazko neurriak onartzen dituen. Abenduaren 30/2006/2020 errege lege dekretuaren arabera, berariaz aitortzen du hainbat administrazio elkartzeko figura hori, berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia planarekin lotutako jarduetarako laguntzen deialdietarako eskaerak aurkezteko. Horretarako eskaera egin aurretik, elkarteko kideek barne akordio bat sinatu behar dute, haren funtzionamendua arautzeko. Eta hori da, hain zuzen ere, gaurko udalbatzarri proposatzen zaiona. Bestalde, gastu hautagarritik eskatuko litzateken diru laguntza bezigabe €1.000.000 €483.183,32 kopurua du. Gauzatzeko epea 2025ko abenduaren 31 artekoa izango litzateke. Diru laguntza eskatzen duen organoa Errenteriako udala litzateke eta unitate betearazlea hiri mantentze saila. Elkarteko kideek ordezkari edo aldun bakar bat izendatu behar dute taldeari onuradun gisa dagokion betebeharrak betetzeko alorde nahikoarekin. Hirigintzako aholkulari juridikoak txostena egin du eta idazkariak oniritzea eman dio. Bestalde kontu hartzaileak ere txostena egin du. Hiri mantenuko delegatuaren proposamena ikusi da, zeinak departamentuko aholkulari juridikoaren oniritzea darama. Eta guzti hori ikusita udalbatzarrari proposatzen zaio lehenengoa, koordinatzea Añarbeko urak SL eta digurbe proiektuan parte hartzen duten erakundeak elkartzeko akordioa onartzea. Bigarrena, agindu eta araututako prozeduran parte hartzea eta ondorioz prozedura hori onartzea eta men egitea araututa dagoen bezala. Hirugarrena, Añarbeko urak SL buru duen taldean digurbe proiektua barne hartzen duen udalerrian egin beharreko jarduerak onartzea. Honekin batera, Errenteriako udala onuradunak lehen deskribatutako deialdian parte hartzen du. Digurbe proiektua, Donostialdeko uraren zikloa digitalizatzeko, Errenteriako udalerrian egin beharreko jarduera subentzionagarriak, besteak beste lehen aipatutako kopuruak izango lituzke. Laugarrena, proiektua hautatzen bada eta estatuko diru laguntza ematen bada, aurrekontu zuzkidura izateko eta eura gazatzeko kreditu nahikoa emateko konpromisoa hartzea. Proiektuaren parte diren jarduketa horiek gauzatzeko eta horien sostengu ekonomikoa bermatzeko, erabaki da diruz lagundu ezin diren jarduketen zatia aurrekontu zuzkiduran aurreikuspen estimatuaren kargura finantziatuko dela. Bosgarrena, konpromiso hartzea Errenteriako udala behar diren baliabide tekniko eta finantziarioak izan ditzan. Diruz lagundutako jarduera martxan jarri ondoren eta jardueraren lehenengo 5 urtetan gutxienez mantentzea eta gauzatzen dela bermatzeko. Seigarrena, zuzenbidean
hain botere zabala eta nahikoa ematea honako hauen alde eskatzen denean. Aguas del Añarbe, Añarbeko urak, SEA entitateak, Figurbe izeneko proiektua garatzeko duen elkartearen barruan dagoen erakunde alordunaren izenean eta ordezkarintzan. Trantsizio ekologiko eta errolda demografikorako ministerioaren aurrean jardun dezan. Prozedura bere izapide guztietan jarraituz eta horretarako beharrezkoak diren adierazpen eta agiri publiko eta edo pribatu guztiak sinatuz. 7. ahalmena ematea alkateari, antolaketako zinegotzi ordezkariari eta hiri mantenduko zinegotzi ordezkariari perte laguntza honen eskaera gauzatzeko behar diren eskabide, agiri eta eranskin guztiak izenpetzeko. Eta 8. lurralde batzordearen hurrengo bilkuran erabaki honen berri ematea diktaminatu gabe etorri delako plenora. Hori da, bai, bakarrik aipatzea, ikusten dezue, dauzkan epeengatik oso azkar artikulatu behar izan den zerbait dela, horregatik etorri dela diktaminatu gabe eta horregatik txertatu degula urgentziaz, baina nagorek nolabait azkeneko puntuari erreferentzia eginez jaso duen bezala, jasota dago, lurraldeko hurrengo batzordean honen berri ematea, bale? Honen inguruan zerbait esateko, konforme bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak. Hau batez onartzen da. Eta azkena, galde eskarien atalean, ez dakite zerbait daukazuen. Ez, honekin amaitutzat emango genuke gaurko plenoa. Eskerrik asko.